Kaso, ongi etorri berria telebistara. Saio bat daukagu, beste saio dauk, gaurkoan. Ta nola ez, urriaren bataren bezperetan, bezpera luzetan, Kataloniari buruz jardun behar genuen. Jarrita dago data, urriaren baterako. Unetik egunera albistea dauzkagu, eta orduan gaur esaten dugunak igual ez du balio biharko, eta biharko ez espero genuenak etzirako ez du balioko, baina gauden egun hortan, gaurko egunean, eta dakigunaz gainean, dakigunaren gainean jardunko dugu. Hortarako hiru konbidatu dauzkagu, gaurkoan, Begotxu Olaizola, ANC Euskal Herriako kidea. Ongi etorria eta eskerrik asko berriaren deiari erantzuteatik. Luis Intxauspe, Udalbitzako lehendakaria eta Hernaniko alkatea, baina ez dakit zordenetan aurkeztu behar zaitu den. Lehenago izan Hernaniko alkate, eta ondoren Udalbiltzako presidentea hasi ordena. Ondoren eta horregatik. Kronologikoa bintzatu dira. Eta garrantzian lehendakari Hernanien alkatea zean, baina bestean lehendakari zara. Bueno, Hernaniko alkate zan ez da lehendakari izatea, Udalbiltzako lehendakari kargo handiagoa dela ematen Hernaniko alkate izatea eta herritarrekin egunerokotasunan aritzea hori ardura importantea ere bai. Hori alkate guztiak izatea zuena beti. Hala izango ardun. Pili Alvarez Moles. Ongi etorria, aldarrikatu taldeko kidea. Bai. Bueno, jendea gutxora jakingo du, nik aitortzen dut aldarrikatu zen berrik ez neukala, baina hori nire defizit informatibat izango da. Esplikatezu, Begotxu, ANC Euskal Herria zer den. Eta zer ez den, jendeak uste lezake beste gauza dela. Asamblea Nacional Catalana, jendeak jakingo du zer den, baina poliki-poliki sortu ziren atzerrian, ba, Londresen, edo Nueva Yorken, edo Australian, edo Mexikon, kanpo edo atzerriko asambleak, hau da, atzerrian bizi ziren katalanak, beraiek ere parte hartu nahi zuten prozeso honetan, eta orduan kontzian sortzen horrelako ANC taldeak atzerrian. Eta 2013an Euskal Herrian pentsatu genuen gu ere atzerriko ANC bat inela, espaitinan, Katalunian, esinean territorial bat, beste bat batzen dira territorialetan, eta, bueno, nazte estatu espainola konpartitu Kataluniakin, atzerriko asamblea bat dinela, orduan beste atzerriko asambleak bezalaxe, helburu berdina daukagu, ez? Batetikan sustatu gure herrietan, gu bizigian herrietan, Kataluniako prozesua, lobi lana egin nahi badezu, sustatu iritzi publiko bat aldekoa dena prozesuarekiko, eta bestaldetikan, ba, nola bai sentitzea ere Katalunian, atzerrian hor gaudela, ba, Kataluniak edo Kataluniak azaleak, horri begira eta sustengo bat emateko prest. Orduan hori da gure lana. Da zer ez da? Batzutan, bai, bueno, jakina Euskal Herriko ANC izatea ez da Londreseko izatea bezala, edo Bruselaseko izatea bezala. Ez, Euskal Herrian azkenean antzeko bide bat ere bilatzen nahi da, orduan askotan konfluentziak edo konplizitateak daude beste talde batzukin, o gure esku dago edo independentistak, orduan gure izena esatean ANC Euskal Herria, ba, batzuk pentsatute gehala, bide Euskal Herrian sustatzeko bide katalan bat. Bueno, lagundu ingo dugu bidean, baina ez da hori. Gurea da, eta konplizitatea bilatu daitezke, baina gurea gehiago da, Kataluniako prozesua kanpotikan eragitea, Katalunia herri katalanetako hiritarrak nunbaiten egon alizatea laguntzen prozesu honetan. Eta Pili, aldarrikatuz, ze hirutan zure izango da igual azalpen geixo berduna? Bueno, laburre azalduko dut. Herrialde katalanako jendea gara, Euskal Herrian bizi garenok, eta orain dela hiru urte sortu genuen talde hau. Eta gehien bat nahi duguna da, ba, hango errealitate politiko, soziala, nazionala, kulturala ona ekartzea. Ezagutarazteko, ba, zer dekogunan. Ez bakarrik Katalunian, baizik eta herrialde katalan osoan, zer gertatzen ari den. Eta hemendik ere deialdi bat egitea aprobetxatuko dut, ja. Gutxi garenez, ba, nahi duena, ba, batzea aldarrikatu zera. Eta... Baina katalana izan barra dago, katalan jatorrikoa edo... Ez, dekogu jendea hemengoa dela, baina ba, bizitzagatik joan egin dela Kataluniara bizitzara epoka batera, eta bueltatu egin da, eta taldekoa da, kidea da. Osa, denok dakigu katalan hori bai, dela polita, be bai gure artean ba, jarraitu alizatea bilera katalanez, baina ez da baldintza bat. Ez dauki behar jaumen odol zuzen. Ez da Jordi deitu. Zondo. Eta Luis, Euskal, bueno, erran izaren bakiu, eta Udalbiltza, zertan dabil Udalbiltza azkena dinotan? Zer den jakingo dugu, ez ari dezu bidate, zaigu zu bidate zer den, zertan nahi den partiku? Berez da Euskal Herriko Udal
eta autetxeak biltzen ditun erakundea, esango da, administrazio publikoa, bai, erakunde publikoa. Eta, bueno, orain, azken hilabete hauetan, egin duguna da hausnarketa prozesu bat, ikusita Euskal Herrian azken hilabetetan eman dian aldaketa politiko-administratiboak, Nafarroako hauteskundeak, EAEko legebiltzarraren gehiengoa, erakitzaren aldeko gehiengoa daukagula esan zakegu Gasteizko parlamentuan, eta Zubera Nafarra eta Lapurdin ere dielkargoaren sorrerarekin, eta bueno, egoera hau ikusita pentsatu genuen momentu egokia zela hausnarketa bat egitea, eskak eratzea eta ikusi zein da udalbiltzaren egiteko aurrengo urtei begira, ez? Prozesu hortan aia hori bukatzen, laster horren emaitzen berri emango dugu. Eta momentu enten puri-puri Kataluniar herriarekin bueno, harremanetan, eta esean, eta emozio handiakin bizitzen egunez egun edo orduz ordu gertatzen edan guztia. Anem kap Katalunia, ez? Hola esaten da? Anem kap Katalunia? Anem. Bai, goazen area. Dia danen zinen? Bai. Aurrenako aldiz? Egon nahi zen, bai, baino... Zuekon zineten, egon zeate azkeneko dia dauetan, zei handi hauetan, hauetako baten? Ni bai, azkenengoa ezin izan dut, baina aurrekoetan, batzuetan. Bimia mairutua eta hau. Gero txiki-txiki batean... Baina, zuen erakundeko kide izateko obligazio bat izango, da bestela, espazio esan dut. Zer sentitzen zenuten azkenekon? Zer sentitzen zenuen azkenekon? Ez pazinen aspaldin egon, ikusteko ua ikusita. Nik ez duen indarra sentitu nuen, eta ez duen gogoa sentitu nuen. Sentitu nuen, sentxazio dukin nuen, Katalunia Republika martxan dagoela. Martxan dagoela, eta sentimentu hori badagoela, gero, bueno, aprobetxatu genu guk AMI, Asociación de Municipios por la Independencia, AMIrekin harremana badeu, eta bereekin ere izan ginean, eta, bueno, igual, aste buru osoko kontua izan zen, baina diada bera ere zen jendearen gogoa, parte hartzeko referenduna egiteko implikazio hori, eta hau martxan, bueno, republikaren prozesua martxan dagoela, formalismo batzuk falta dira, baina bai, sentsazio hori indarra handia eta emozio handia. Bili, ze transmititzen dugu? Bueno, betxu. Beti dira oso zibikoak, ez da eser hausten, enbeste jende dagoen lekuan dena gelditzen da nahiko garbi egia esan da. Eta oraingo honetan, esan behar dut, gehien unkitu ninduena izan zela isiluneko minutua. Oso zaila dalako, jende guztia isiltzea era horretan minutu oso bat, umeak, ganberroak, zarrak, amonatxoak, danak isildu egin ginean, baita zanpantzaren ondoan zeudenak eta etzialenteatu zer gaitikan jendea isildu intzen, eta izan zen minutu oso bat isilik, helikopteroak molestatu zuen. Eta impresionantea izan zen. Gero el segadors kantatu zen, eta hori betiten da, eta beti da, ez? Baina, oituagoa nago. Orduan, netzako hori da, ez? Ze zibismoa dagon, ze transversalitatea, ze lasaitasuna, izugarria da. Ikusten beste jende, kasu iten bolondrez guztiei, izugarria da. Segadorsek kantatzen du Defensors de la Terra. Antzeudenak ala dira? Antzeudenak ala dira? Bai, ez, erabatera da bestera, denok gauz babesten herria, ez? Bakoitza jakingo du nola eta zerroletan eta noraino heldu nahi duen. Baina ematen du, handeuden gehienak leku berera iritsi nahi dutela, ez? Bai. Ja, behin horren beste dia den da gero argiengo alda, zerta di joazten ez, presatzen den. Bai, prusiazisma esaten dena, ea behin goz bukatzen den eta gauzatzen dugun Errepublika Katalana. Hori behin esan zuen Karodek Donostian, jantzi ditut jantzi nitzaken elastiko guztiak, jarri ditut erosi ditut jarri nitzaken txapa guztiak, eta eman ditut eta entzun ditut entzun nitzaken main guru guztiak. Mesedez, bozkatu nahi dut ez, bozkamara dut. Egun hauetako albistea da, Katalunian dauden 974 alkateetatik, 700 baino gehiagok, esan diotela, erantzun diotela. Presidentek eskutitza bat bidali zen da, 48 orduko epearekin inbertzioten erantzun, parte hartuko zuten edo ez,
erreferendumaren antolaketan herri batei dagokion, zuk hori esplikatu duzu gero, herri batei dagokion moduan, ez? Eta horietatik 700 baino gehiago, 974tik 700ek baino gehiago izan diote baietz. Eta berala etorri da hoientzako abitsa. Zu alkate izan da, nola uste duzu bizi lezakela alkate batek edo, kasu honetan alkate dira, alkate bateko lako egoera bat jasotzen duen alako abitxo bat, dei bat, bueno, inputatu ezaketala, bueno, ikertu lehen daizi, gero inputatu, gero zigortu, inabilitatu. Hombre, nik uste, neurri hau fiskalak orain alkateen kontra egin duen neurri hau, oza, eta Puigdemontek elkarrizketan ere horrekoan esaten zuen, oza, ikaragarria da, ez? Oza, da, logikoa dana da, eta, bueno, presidenteak bidalitako gutun horri erantzutea, edo, bueno, 48 ordutan, egun batzutan, 712 alkateek adierazi dute beren parte hartzea eta kolaborazioa, beren azpiegiturak, udaletako azpiegiturak eta jarriko dituztela erreferenduma egin nahin, eta nolabait, udal, eta udaletako ahalmen edo kompetentzien edo hori bai edo alkate edo kargu publikoen ahalmenen barruan sartzea eta gainera bueno mehatxu horrekin eta beldurra sorrarazteko helburu horrekin, ez? Hori da ikusten egia da, nik uste alkateen kasuan, bueno, aurreko astean ere onartu zeanean parlamentuko lega referendumaren antolaketarena eta trantsizioarena, osea, da beldurrarekin prozesua beratu nahi. Teknikoki udal bat eskatzen diona, zuri zeinek bialtzen zu eskutitza esateko, edo zaitzu galdetzen esateko parte hartuko zuen udal, bueno, referendum baten, hauteskunde batzutan, azpiturarekin. Jasotzen duzu formalki eskutitz bat? Hauteskunde udal hauteskundeetan edo estatalan edo autonomikoetan edo bueno, guzti hori jasotzen da eta udalak nola bere burokrazia guzti hortan edo antolatzen du, baina ia udala jartze dituztela eskola espazioa dianak, bozkak eta leku hori dianak eta gero udalek antolatze dituzte mailak, lekutxo bat egoten da norberak bere bozkaukere, kabina horiek ere. Bueno, gauza guztiek udalek antolatzen ditugu. Hori brigadak bai, duten, ez? Udal herrianetako kedo egiten. Legeak izaten du zehazki udal eraikuntza eraikin baten inbar diela bozketak, egon litezke, balioko lukete erreko plazan egindako bozketak zuen horrekok, eh? Zuen horrekok inko liratekenak, iztil hori gabeko edo ilegaltasun ni gabekotan. Ba, ez dakit kalean egin daitezkeen... Esate darako, esate. Legeak esaten duzu ezki izan behar duela udal... Esateko, eskola pribatutan egiten dira. Bai, nik Katalunian ikusi ditut eskola pribatutan egiten. Eraikinen batean, espazioen batean edo, egin behar dela kale publikoan edo plaza publikoan, ez dakit posible litzateken. Baina, bueno, agian nik uste Kataluniaren kasuan ere, eta esaneten bezala aurrekoan amiko ordezkariekin eta egon da, konbentzimendua erabatekoa da, alkate eta autetxi guztiena, nik kargo publiko politiko guztiena esango nuke, aratago ere bai, parlamentan ere ikusi genuen bezala aurreko astean, konbentzimendua handia dago, modu batea edo bestea bilatuko diala formulak erreferenduma egin nahi. Eta uste, hori dela, konbentzimendu hori eta jarrera hori dela, nahiz, bueno, alkateek, autetxiek, udalek, egin dezaketena, edo aportatu dezaketena, prozesu honetan referendun hori egin dadin eta behar den bezala egin dadin, ez? Osa, mehatxu eta beldur guzti horiek edo alde batera utziz ikusiko dugula, zehurrenik ikusiko ditugu atxiloketak, horrenik gauza asko ikusteko gaude urrengo egun hauetan. Baina, konbentzimendu hori egon badagola, ez? Eta modu batera ez bada, beste modu batera, ez? Bueno, horrekoan ere ikusi duen webgunearekin, webgune bat itxi, eta bere ala beste baterik ez duten, ez? Nik uste, oso pentsatu eta oso antolatu daukatela. Pili, nola ikusten zuk, alkateen, 700-piko alkate horien aurrera eman duten urrats hori? Komprometitu profesorekin eta bere baliabide jarriko dituzela? Ba, azken finean oso ongi, ez? Herriak egonda bultzatzen era batera eta haiek egin dute haien eskumenean, haien ardura zena, aurrera egitea.
eta bueno, kupekoek ja esan dute haiek ez direla ibango deklaratzera, ez dutelako balio ematen, ez? Eta ikusiko dugu ze ondorioak dauden, baina haiek jolasten dute beldurrarekin, azken finean da daukatena. Estatu Espainola dekona da beldurra sartzea ba jendeari, kargu publikoei, administrazioko langilei, gero zer gertatuko den zure etorkizunean, ez? Eta niretzat garrantzitsua da alkate asko eta asko eta asko egin dutela pausu hau. Osea, ez dira izan gutxi, baizik eta asko, ez? Eta horrek ematen duen indarra ez dela gutxi, ez? Osea, asko da, osea, denok batera lortu aldugu. Orduan, nik uste dut kriston pausu egin dutela eta ba aurrerago ikusiko dugu zer gertatzen den egunero eta orduro pasatzen den zerbait, ba ikusiko dugu zer gertatzen den haiekin. Eta ez dela lehengo aldiz alkatei edo zinegotzi prozesu luze honetan joan direla deklaratzera audientzia nazionalera, ez? Beste aspektu batzuetara, batzuengatik, baina ba bergako ez dela da kasuagatik edo tortilla de patatas dela eta bere zer zen trankalzous eta holan ba iaman dira pausuak, ba hau da jende kopuruagatik oso adierazgarria eta harrigarria, ez? Batzutan pentsatzen dugu ezinezkoa da 700 alkate auzipitzea, bueno, ikertzea lehen dizi, orain ikertzea itzen da auzipitzea eta gero baitare epaiketa bat izatea, ez? Zuk uste duzu iritsiko diela, begotxu, 700-700 pikoiek eta esmaten du batzuk falta diela horrendik geixo izan litezkela. Beti dago jarrera bat, bueno, ezin dut egin, ez? Uste tingo dutela? Nik dakidanez, gure esperientzian, agintari espainolek, autoritate espainolek ez dute inoizuki inolako inteligentzia politikoa, beraz, horrelako gauzak gauzatu badaitezke egiteko kapazak ikusten ditut. Hori, baina horren atzetikan, alkaten atzetikan, etorriko liateke parlamentarioak, eta liateke herritar asko. Orduan, nun dago muga. Baina bide hori hasteko, zoritxarrez, historiak ez digu besterik erakutsi, ez digu erakutsi beste esperantzarik eukitzea. Orduan, nire iritzean, momentu honetan, Katalunian bazaude oso garbi dute, zuk ere aipatu zu, plana garbiak daude, ez dakit antzeman duten ajedrez partida honetan Estatu Espainolak egin ditzazken guztiak, baina gauzak oso ondo pentsatuta daude, ba, web horriakin pasatuan bezala, ez? Itxi, iriki. Orduan, Kataluniatikan, alderdi guztietatikan, berdin da parlamentoa, jendea, partidoak, udaletxiak, bakoitza bere rola, heldutasun politiko hori hartu egin du, Katalunia enpoderatu inda, erabiltzen nahi dan tresnak dira 21. mendeko tresnak, eta Espainia erantzuten nahi da 19. mendeko mentalidadeekin, 20. mendeko mentalidadeekin, eta partida hor dago. Eta nik uste mantentzen bada, oain arte mantendu dena, irmotasun hori ze irmotasuna nabaitzen duzu. Lehendakari presidentatik anasita, azken diadan zegoen persona daño, irmoa, guk erreferenduna gauzatu ingo dugu. Hori da helmuga bat, gero gehiago datoz. Orduan, netzako antolatuta dago, egin ingo da traba guztien gainetik. Zoritxarrez traba hori daude. Egon barko genuke hitz egiten beste eszenario batean, dibortzi batean bezala, egon barko genuke hitz egiten zer gertatzen da etxeakin eta kotxeakin eta umeekin. Eta hitz egiten aidea nola lortu gauzatzea ariketa demokratiko bat. Hori ezitzakien izan behar ez da behar garria. Hori eskubide bada. Orduan, hori da. Kapazak diran, zer gauzetako kapazak ikusten ditugu, eta pentsatzen dut, gu baino inteligentiagoa daudenak hor goian, generalitatean, parlamentuan, eta bar, pentsatuta dakatela hori eta beste mila gauza gerta daitezkela. Ez dakit, ba, beste zer erakutsiko digun, autoritate espainolek beste zerbait erakutsiko diguten, kapazak izango diran atzeak aiteko, beraiek izten dute maniobra, posibilitate horiek beti, eta bai, ba, Espainiako botoi begira, ba, kapazak dira 700 pertsona txirotzeko. Astakeria da, eh? Luis, zuak atzen aldetik, Espainiako botoi begira, baina 700 alkate Europako iritzi publikoaren txat, bat ipat Europako erakunde publikoetan, zazken bat Europan gaude, eta orduan
bada ere noizbaiten uste Katalan esperantza badela noizbaiten Bruselasek zo zer egingo dula ta izango dula. Zuela kat esperientziatik egia da hierarkia desberdina daudela administrazio publikoan, ez? Ba, da lehendakari daude, presidenteek, eta gero departamentuko buruak, eta badao, inkluso protokolon badao rango bat, ez? Baina alkatea da herritarren gandik oso gertu daun figura bat, oso, ez? Baten du, gehiago aukeratzen dutela herritarrek alkatea diputatua baino, ez? Diputatua baliara batekoa da, provintzi batekoa da, ez? Zuk uste duzen itxiko diela, zazpirunak auzipetu eta horietako asko atxilotu edo badela hasierako mehatxu bat atzera egin gote duten, ematen du irmo daudela alkateak. Hasiera batean, lehen ipatu duten bezala nik uste dut, beldurtzearen estrategia horren barruan sartzen dela. Baina ni era bat ados nago... Baina estrategia arrisku garria da, espadira beldurtzen. Claro, eta baina era bat... Bai, ni era bat ados... Ez dutatzea egin, ez duten sinisten, Kataluniako prozesua hain urrutira itxiko zenik. Baina Espainiako gobernuak jartzen dio erronka bat Kataluniako jendeari, baina bere buruari ere bai. Bai, adoz. Mehatxua ezpadu betetzen. Baina inteligentzia politiko zela. Begotxuk esan duen bezala, uste Katalunia aldundu egin dela, eta aldundu da klase politikoa, herritarrak, mundu guztia. Bai, osea, bagola olako boteretzez, zera bat ez. Eta alkateen kasuan, hitz egiten egia, Katalunia herrialdeko alkaten eneko irudugita ma, ustaz. Bai, osea, hori eskandalo demokratiko bat da. Bai, Europari behira, zoko ipartzen duna, edo munduari behira, osea, herrialde bateko alkaten eneko irudugita ma, usta, atxilotzea, prozesatzea, ezakizek, osea, horrek gogoraztegu, ez dakit, beste garai batzutara, ez, edo diktadurak, edo beste diktadura, edo munduan zerra zautu iran beste kontu batzutara, ez. Eta nik uste gainea, kanpora behira, bai medio batzuk, Lemonek lehengo unean ere aipatzen zuen erreferendunaren kontua, eta egun hauetan ere estatu batuetako, estatu idazkariaren zeak aipatu bere bai, bueno, ba, urrian bateko errefendunaren ondoren sortzen den entitate horrekin edo, bueno, pues ikusi beharko dela gero da, nik uste fokoa Katalunian bada. Junkerrek esan du, respetatuko duela katalanek erakitzen dutena. Eta erakitzen balen badute ateratzea, Europako Batasunetik kanpo geldituko diela, eta orduan hasi beharko dutela berriro negoziatzen sarrera. Nik ez dut uste dut gainera independentista zale askoi ez zaila gizki iruditzen, esatea, bueno, ba, hasiko gara negoziatzen. Esan nahi du sartu gaitezkela, ez? Esan nahi du kanpon gaudela, ez? Baina, eutxe ezo pilik ez du bere iritzea eman alkaten altzui petxe hortan? Ez dinke esan nahi nuen, atxilok eta gauzatzen badira, ba, ez dakit, atropello demokratiko bat dela. Baina ezke, dara matzagula urte pilo bat, behin baino gehiagotan gertatzen alako gauzak, ozera, atxiloketa zer da, azken ekstremoa, niretzat ekstremora heldu gara orain dela pilo bat, ez, nolabait, ozera, erreferenduma ez da gauzatu, ez dutelako utxi nahi, baina ez ontxe, alako gertaera pilo bat gertatu egin dira urteetan, ez, kontua da, ba hori fenomenoagatik, kopuruagatik eta dekon garrantxeagatik, ez, hainbat, udal, bueno, alkateak prisio kartzelara joan alizatea honen gatik, ez, ba, larria da, baina ezke larria alde batean bizi gara, ez dakit nola esan. Hain zuzen ere, garantiak ez daudela, edo bermerik ez dagoela, refrendu egiteko, salatzen dutenak direla, berme horiek kentzen dituztenak, eragozten dituztenak, orduan hori da, arrautza eta, bai? Momentu horretan gaude, haidia, saiatzen nola baita internazionalki, erreferendunari zilegitasuna kentzen. Esateko, bildurpean eginda, jendea behartuta egonda boskatzera juten, mila gauza esan nahi dituzte, urnak jarri behar izan dira, hauteskundeak jarri behar izan dira, kalean, plaza batean, euripean, agian zilegia da, agian niten dira lokaletan, beste gabe, bueno, ba, meteorologia gatikan, ez? Orduan, haidia bilatzen nundikan, konfrontazioa bilatzen, ea trampa horretan erortzen da gizarte katalana, nire iritzian oain arte erantzun da beti oso ondo, ez da inoiz erori provokaziotan, eta ala segituko dute, baina bi aste hauek izango dira tensiokoak. Orduan,
Hori da, nahi dute erakutsi munduari, erreferendun hau da, trampa bat, bildurraz, jendia mehatxatuta dihua, banatutako diada bat izan da, olako mezuak, ez? Desprestigiatzeko mundu aurrean, orduan. Kataluniako entitateak, herritarrak, gobernuak iten duena da inzuzen ere kontrakua, ez? Erakutsi ez, hemen lasai gaude, hemen gauzak lotuta ditugu, hemen gauzak ondo iten nahi geha, zilegitasun hori lortu alizateko, ez? Bai, nik uzat alkateen kontu horrekin ere lehen aipatzen zen duena, ez? Alkatea da, nolait, bueno, herritarren gandik gertuen dagoen instituzio hori, zuzena aukeratua geha, zegeo presidentak eta zeak, ba, parlamentariak edo bai, baina egoera horrek ere gaina ekarriko luke 712 herri eta espero ezagun gehi izatea ere alkaterik gabe geratzea, alkate ordeak zehatzea, leku batzutan gehiengoak eta gutxiengoak aldatuko liake, gobernagarritasunak herritan alkatetzak aldatu daitezke eta horrek herritarrengan zuzenean eragiten du. Garrantzirik kendu gabe, baino herritarrentzat beraiek zuzenean aukeratuko eta harreman handia duten alkatea atxilotzea, baina da alkatea da korporazio osoa da zinegotziak eta herritan, herrien tamainan arabera harreman oso zuzenekoak dira eragilekin, herritarrekin eta horrek ekarriko luken nire ustez, bueno, beste dimensio batuken ikustet estatuak ez duela hori ezagik kalkulatu. Hiruak aipatu zuen beldurren estrategia. Beldurra da, ze ustez, beldurra estrategia hori zuzenduta dago baiezkoa bozkatu nahi dutenen gana edo ezezkoa bozkatu nahi dengana ez daitezen joan eta parte hartzea jetxi dadin ezezkoen renuntziarekin. Ezetza bozkatzea bat bilatzen nahi da eta indezisoak ez ausartzea juten edo bozkatzen bai. Baina indezizo gehiago da ezezkoan baiezkoan baino zuzen. Baiezkoa zenduago da. Jente horren gana bildur bat sartu edo, bueno, baita baietzaren alde egon izan den jente bat, baina agian oadina, gerra gogoratzen dut eta bar. Periferikoak, ez? Eta, bai, baldintza, normalidade baldintza batean egingo balitz, eta hori da, Estatu Espainolak eragotzi nahi duna, Eskoziako referendunean ere, azkenean egon zan alako eso segu bat, baina izan zian pakitxuagoak, bai, eta debatitzea egon zan, pensioak, ez, bai, hemen ez da egon hori. Ez da utzi, inundik inora ere, referendun prozesu normal bat egotea, kanpaina normal bat egotea, gaur hasten da, eta behidan hon hasten gehan. Orduan, hor bai egon daitekela jente bat, egoera normal baketsu batean, jongo litzakena bozkatzera, berdin zaizer, baina bozkatzera, eta egoera honetan, basura dinakin, etxetik atera, gian istiloa daude, sortu nahi da hori partizipazioa jesteko. Ze izugarria izan zateke partizipazio bat 3 milioitakoa, adibidez. Guazen jotzera 4 milioitara, eta milioiak ezetz, esatea. Hori da, irudi hori ez du nahi, Estatu Espainolak. Nik horretaz gain, aipatuko nuke bebai, beldurraren alde positibo, ez? Osea, beldurra ondoko dudatuta, ematen dizu adrenalina eta amorroa erantzuteko goera bati, non zu ikusi zara, ba ez dakit, kasunetan zure eskubideak daudela mehatxatuta, ez? Orduan, ni bebai ikusten dut, daudela jolazten asko beldurrarekin, baina horrek, hori buelta bat eman alzaio buelta bat. Hori gertatu zen joan den larun batean, Balz herrian aldizkarira joan zirenean, eta bat batean jendea bildu zenean, eta bestu. Autosontzi bat opatu zuten, izakitzen jaduzkan. Eta bestu. Izakitzen jaduzkan da autosontzik etxen, baina autosontzi bat jarri zuten, paper gehiozo den kalean ustezko imprenta horretan, baina hori da zuke esatu zuen efektuan. Bai, eta bebai humorarekin jolaztea, azken finan, humore oso dut tresna balioagarria da, eta nik uste du Katalunian bebai erabiltzen ari da pilo bat atropeio honi erantzuteko, eta humoretik barre egiteko, ezken finean gauza pilo bat dira superantidemokratikak, eta egiten ari dira, eta jarraituko dute egiten, eta horren aurrean nola erantzun aldugu, begotxuk esan duela, irmo, batxadas, baina humore, eta nik uste dut humore mina asko egiten duela. Barre egitea haietaz eta hori etortzen da Guardia Zibila bihatzera bozkatzeko paperak eta kalean gauz denok esaten nik ditut nire etxean
edo abesten, ez? Eta nik uste dut hori baza bat dela eta, bueno, erabili behar dugula eta erabiltzen ari dela. Eta beldurra bai, jendea beldurtuta sentitu alda, baina, bueno, beste buelta bat emateko. Horre nik uste gainak, abelzuko adibidea bada ere, oza, lehen begotxuko esatzen ez jendea aldundu egiten du ere bai, ez? Oza, beldur hori gainditu egiten da eta aldundu, alduntzeko balio dula, kasu hori adibidez, ez? Eta nik edo beldurra ados esan dianekin, baina da, oza, beldurra eragin nahi da, nolabait antolakuntzan esango nukenik, bai, badagolako urriaren batea ez iristea edo referenduna ez egitea, dalako helburua, ez? Eta hor ikusi ditugu, ba lehengo egunean ikusi genuen komunikabide batean sartzen ikusi ditugu, ikusi dugu egune bat izten. Itxi da, kargu publikoak, bueno, bai parlamentuko maiko burua, bai generalitateko karguak, bai alkateak, osea, esan da antolakuntzarekin zer ikusia daukaten elementu guzti horiek, bai legeak egin zituztenean pasaren astean. Prozesu guztia, bueno, referenduna bera eta transit egoera hau albideratzeko ja hasi zen elementu estruktural horiek referenduna bide ematen dioten elementu estruktural horiek ere horiek zatu nahi, edo funtzionarien kontra edo korreos ere ez dana sartuko mailetan egotea tokatzen, osea, ordun da nia dos beldurra pertsonatazak, baina da menteko estrategia da. Eragiten, pentsatuz, hau konponduko dala gobernu batzuen arteko zeakin edo partido batzuen arteko, ez dakit, ez? Hor, trapitxeo batekin, kontuatu gabe, hemen hiritarrak daudela. Hiritarrak hasi zutela, hiritarrak bukatuko dutela hautestontzietan. Eta hiritarrek defendatuko dituztela hautestontziak eta politikoak atzete gote pitxin bat ere herri egongo dala hor. Hori da, ba hori, eta bueno, holako erabiltzen ari diren bideak, ba, nobedosoak direla, ez? Eta hor dago, prozesuaren indarra netzako hor dago. Erabili diren bide berri hauetan, herria implikatuz, herriak tiratu dula politikoen gandik, eta hala segituko du. Eta hor dago. Parte hartzea aipatu dugu, kontuen hartuta ez dela Espainiaren ikuspegitik ez dela erreferendum legal bat. Bai, Katalunian legalitate berriaren joan den asteazkenean sortu zen, osatu zuten legalitatearen ikuspegitik, bai, kontuz hartuta, nazioarten ere, oraingoz horri dituko diotela erreferendum ilegal bat, parte hartzeak hartzen du sekuloko garrantzia. Zuen baruzu gero kanpora bihira esplikatzea, herri honetako horren beste herritarrek hartu dute parte, eta hau izan da emaitzez. Ze parte hartze uste duzu izango litzakela gutxieneko bat nazioarteko diplomaziako bateak jotzeko orduan eta aurkezteko orduan ze parte hartze porzentajeik joan beharko lukete gutxo erabera intzaizuena zehaztu gabe dezimaletan izan litekena, bueno, honekin ez da esan nahi. Ez da esan nahi, baina badak izu orduan, eta ez duzu esan nahi. Ez nik ez dakit, ez da esan nahi. Zein da zure ustez? Ez da ibili nahi horrekin. Hautezkunde askotan partizipazioa zein da. Zergaitikan behar dugu zorroztasun gehiago. Ez delako legala. Ni orain jarriko naiz, bueno, jarriko naiz Junkerren papelera. Bai, zergaitik ez da legala. Ez da legala, Europako diplomazia. Horeko diplomaziak oraingo urratxo honetan ez dute hori onartuko. Oraingo honetan, gero ikusiko dugu. Ez dute orain onartzen. Gertatzen denean ez dakigu. Ez gertatutako nere, ez aurroko fasean ez. Diplomazia koldarra da. Hobe dugula hori garbi ikusiak. Diplomazia koldarra da. Eta Espainia da klub selektu bateko kidea. Gu batzutan Espainia tontotzat hartzen dugu, baina da klub selektu bateko kidea. Baina, bueno, nire zaitokatzen tesiak ematea. Zaitokatzen ez. Zaitokatzen ez zirikatzea. Orduan, ez zel dortu pegotxukin, Pili? Zurekin, dortuke? Eta zazu pentsatu zure. Batera noa, ez? Eta bebai, ea ipatzen da, ez? Asko konstituzioa eta, ba, bueno, ze boskarekin onartu zen konstituzioa, ez? Aipatu dian ez beste bider egun hauetan, ez? Dela antikonstituzionale egiten ari garela, apurtu nahi dugula Espainia eta hola. Ba, bueno. Ezaztu Katalunian izan zuela Espainiako konstituziok aldeko boto porzentaje altuna, euneko boto mailen, euneko laurita mabiarekin. Beste tasi baterako, beste programaterako galdera da, zer gertatu da Katalunian, Katalunia horretan, Espainiako konstituzioari euneko laurita mabiarekin, boto emailen arten. Euneko laurita mabiarekin, baiezko mantziona, Espainiako altuna,
gaur egun hori gertatzen baina. Ez da gaurko galdera. Gaurko galdera da, ez dut lortuko erantzuna berri hirugarren txandan lortzen dudan. Luis, Luisekin okerrago ez, Luis politikoa gazu ez zantena baina. Gara, nik ere, holako publik ez, eta mango baina egia da, zita elektoral ezberdinetan, edo hauteskunde, edo erreferendunak, edo natoren sarreran, edo, oza, egon daitezke ezberdinak, non parte hartzeak, haundiagoak, gutxiagoak izan dira, eta beti, oza, nahi dunak, bere legitimazioa bilatzen du ez. Argi dagoena da, hemen eta momentu honetan legitimazioa dela pilik berak esan du ez. Prozesu honetan herritarrek edo ze bultzada eman duten nola pasada konstituzioaren babes hortatik edo Arantxa Munsen egin zen lehenengo galdeketa hortatik guen dela 7 urte 8 urte hauetan ez. Orduan, bueno, ba hor dago legitimazioa. Egia oso zaila dela kopuruaz hitz egitea. Ona, inork ez du kopurik emango urriaren batean ikusiko da, ez. Horregatik da oraingo estrategia guzti hori horri zuzenduta da. Saiatu unez beste bideo batetik. Galdetuta. Nere lana delako. Uneko 60arekin 60arekin gustora. Bai. Bez, ikusten nola definitzen zaten jartzen denean. Nun da partizipazioa baina altua. Nun da partizipazioa altua. Gertatzen da, Holandak intzuen referenduma. Ezin da exigitu ere egin. Holandak intzuen referenduma Europako tratatuaren gainean, Lisboako tratatuaren gainean, gobernuak bere burari bazpare jarri zion 130ko muga. Eta lortu zuten 134. Espainiak tratatu hori bozkatzu zuenean, azuta gaude bere garaian izan zela Espainian referendum bat. Lisboako tratatuaren gainean, eta parte hartzen zen 142. Baina nola diren estatuak eta osatuta dauden estatu horiek, bordun inorek dira zango Holandari, Europako autasonetik kanpo, 134. Arazoa da, ez dela estatu bat, oraindik. Baina, estatua da, ia de facto, egiten nahi den gauzekin. Bordun, 162 ondo, gustora, irurak. Baina hori zin da exigitu ere egin, batez ere... Ez galdetzen, ez exigitzen. 132 ere bai, hau da. Eunekologiarekin oso zaila dela joatea Bruselara edo Parisera edo Romara edo Londresera. Eunekologiko partizipazioa ojala gertatzea. Oso zaila da gertatzen nahi den guztiarekin. Baina auzkeneko CEOak 167 mantzun partizipazioa. CEO da Centro Estudios de Opinión, Generalitate bera daukan ikerketa taldea. 167 mantzun dena gelditu ginen oso... Eta batez ere partidista direnean. Azkenean ez dira asmatzen ari, azken boladan ez dut asmatu, ez dut asmatu Brexitekin, ez dut asmatu ezarrekin, beraz. Eta 140 ere sinatzeko izango ditzateke. 140? Baita, ikusten zaitut, ez baita 130 ja. Hori da zaila, orain hipotesi asko egin egiazke ez, baino... Egon galta Katalunian bakarra bat hipotesi horiek egiten, eta eszenario desberdinak behiratzen. Noski lehen, begotxuk ere... Idatzita daude diskurso guztiak, ja. Begotxuk aipatu... Baina Generalitatean eta Madrilen, eh? Eszenaleku guztian ikustet... Guztiak, edo, aurrikusita euskatela egoera asko. Gu baina egia emaitzan inguruan, eta emaitzan da emaitzan legitimazen inguruan, baina prozesuan zehar ere eszenaleku asko nik ustez landuta daudela ez. Eta nik neurri batean ere bai, zuka ipatu duzu, ja, Katalunia, oraindik, de facto, oraindik ez da estatu bat, baina begotxuk esan dut, de facto, eta nik ustez, bueno, abuztuan 17ko Bartzelonako gertaeren ondoren ze erantzuna eman duen, hori estatu erantzun bat da. Eman duen estatu erantzuna eta diada besteran ekitaldi instituzional bat egin zen Bartzelonan eta bertan izan ginen, amikoak eta gonbiatuta eta estatu erantzeko ekitaldian hasiera eta guardiaren mosoen lista, revista pasatzeak, badia, elemento batzuk dela estatu batenak, eta de facto, egotxuk esan duen bezala, ari da. De factoko estatu izateko, eta gainera izateko lehen sinistu inberrezu. Ez pasu sinisten, horregatik, jendearen gandago dena, jendeak ez badu bildura sentitzen, jendeak sinisten badu egiten aidan hortan, hau eginda dago. Eta esan ezagegu Katalunian badola herritar multzo handi bat asko dira gaineraiek. Herritar multzo presto dagoena bere
ez dut gazako bere bizitza, baina bai bere erosotasuna arriskoan jartzeko ni asko ari naiz konparatzen prozesu insumisoen prozesorekin, insumisoen garaian, insumisoen aurreneko belaunaldiko oso gaizki pasa zuten kartzela izan zuten, eta etxeontako lankide hoi batzuk kartzelan egon ziren, berri ehunkari garaian kartzelan egon ziren bat Iruñan. Ikusten duzu Katalunian badola egon litekeela multzo bat, ez zaizu gustatzen kopurek ematea ikusi dudan ez, baina 50.000 lan, 80.000 lan daudenak konbentzituta nik gaizki pasako torrengo hiru urte, baina irabaziko dugu. Jende asko dago ja nahiko aurrean aurpegia ematen, eta agian badakizu ze pasa daiteken. Alkatetikan hasita eta entitate askotan, eta nik ustez baietz, multzo handi badago. Bolondres ere, gaur egun Bolondres bezala apuntatzen dana, pentsatzen dut ez dula bakarrik egiten alako nostalgia hippie batekin, banoa Kataluniara Bolondres moduan. Pentsatzen dut, altura hauetan, badakigula zertagoa zen. Eta ez dakien ari konbeni zaio esatea. Konbeni zaigu esatea ez dakien ari, ez? Jendak jakin bai, bezala garra. Bai, abisatu iten dut. Ez momentetan bakarrik. Osea, prozesu hau dator, eta segun prozesu honetan, multzo handi hortan, jendeak gehitzen junda, kokatu dana, noaino iriz daiteken hau, edo noaino eragin dizareken bakoitzari, ez? Azken, hauteskunde autonomoetan, osea, aurkeztu zen Jones Pelsi. Osea, teorian, komentzimendu gehiokin edo gutxeokin, baina koalizioari da aurkeztu zen, prozesu guzti hau bideratzeko, zirako, eta hor batzuk, segun abiatu zen, pentsatuz, ba, ez gehi iritsiko edo negoziatuko dugu, edo iritsiko akordion batera edo, baina nik uste hor bat zegoela batzun horretik, komentzimendu bat, hau, iriz daiteke bukaera daño, prozesu bezala, osea, arrezen dena, ez dut esan nahi, horrekin bukatzen da nik. Zupilinak uste zu? Nik uste dut, herritarren kompromiso denen atzingo da, diadan egon ziren guztien atzingo da, baina... Nik uste dut, urteetan herritarrak eman dutela kriston pausuak ez, eta gaude momentuan, gaude herritar asko eta asko egon direla atxean hau bultzatzen, ez da izan bakarri alderdi politikoak bere papera jolastu dutela, baizik eta herritarrak joan direla bultzatzen, hau egiteko, eta nik uste dut jende asko dagoela prez eta badago, osea ikusten ari gara jendea hori bere ondorioekin eta bere gauza honak eta txarrak, baina jendea dago kalean eta bere inurri lanak egiten, bale? Nahiko ados gaude esaten malin badugu, oraindik urriaren bat aurruti daula eta Espainia oso goitik hasi dela jotzen ja ez? Oso goitik, ez dakit badaun etxe eraikuntza edo beldurran estrategiaren eraikuntza horretan asko solairu gehiago dauden segitzeko ez, zanet gogortzeko oraindik gehiago, ze oso gogortik, inu asko falta dela oso gogortik hasi da, nola aurrek uste dituz eurrengo unak urriaren bata bitartekoak? Nik uste dut ez dago espainoletik edo zer gauza gerta daiteke ikusi dugulako, ba, nolakoak diren ez, eta hemen oso ondo dakizu ez, esaten zena armarekin edo indarrarekin ezin dela negoziatu ez da itxegin ez, eta zer gertatzen ari da han ez, eta haiek eramaten ari dira guardia zibilak, militarrak, eta eramango dituzte gehiago ez, orduan nik edo zer gauza espero dut, osea, eta... Horren barruan sartzen da esatako indar polizialen eskuartze bortitz bat hautesontziak kendu, indarra ez zitsi udalak edo hautez lekuak edo zitu edo... Polizia asko ikusiko ditugu laun hortan. Nik uste dut gauza asko daude ikusteke eta zer bestela zergatik eramaten dituzte hainbeste guardia zibilak eta militarra Kataluniara. Ez, orduan zerbait pestatzen ari dira eta nik uste dut indar polizialak daudela jolastuko dute haien papera, ez dakit noraino helduko diren, baina nik uste dut hori erabiliko dute. Bueno, nik uste Estatu Espainiarrak daukalen pilik momentuaten aipatu uste 19. 20. mendeko mentalitatea nik esango nuke are gehiago, ez mentalitate imperialista hori, eta mentalitate imperialista horrek eramaten du guzti egitea eta inteligentzia politiko gutxi dagoela ez. Egia, zuk aipatzen zenuen etxe horren edo beldurren etxe horren noaino edo ze gehiago geratzen den, nik uste momentu batean beldurra eta absurdoaren edo zentzugabekeriaren muan sartzea. Nik korreos eman zuen detenean, korreosek ez zituela. Ja ez, osea,
Ez indar armatua bakarri, guardia zibila edo indar polizialak edo ez. Korrez bezalako erakunde batekin, ez dituzak bidaliko, funtzionarioekin egin dituzke gauzak ezakit. Debekatuko diete okindegiai egun hortan irikitzea eta hori esaltzea. Argindarra moz, ez dakit zer egin dezaketen, baina ni ados nago, zer gauza ikus dezakegula Estatu Espainiarren. Debotxo? Esan dut, inteligentzia politikoa ez dela erakutsi, mendeetan. Eta gugea azken koloniak. Eta partide irabazteko izan bargea azkarragoak, bide pazifiko batzuk erabiliz. Eta saia da, irabaztea partida beste bate planteatzen dizunean, indarra erabiliz, inabilitazio erabiliz, legea bere alde erabiliz, saia da, baina hor dago pultsua. Hor dago bide berria bestentzako esperantza. Ni prest nago dozer gauza ikusteko. Nahiago nuke horrela espada. Nahiago nuke inteligentzia ispi bat ikusi autoritate espainoletan. Danongatikan. Kataluniagatik, Euskal Herria eta baita hiritar espainolak. Azkenean hoiek daude. Netzako geizkien, kulturalki, enplegu mailan, danean. Orduan, benetako patriotak balira autoritate espainola hauek ez direla, gauza hauek ez lituzkete egingo. Gauzak ez lituzkete planteatuko horrela. Ez lukete ere emango Katalunia paketsu bat, ere eman duten prozesura, ez lukete zepilatuko estatuto bat. Beste mila adibide eman ditzazket nola, hirurogeita hemezortzian galdu zuten aukera gauzak ondo egiteko. Estatu bat nun egongo ginake beti igual lau independentista eskatu zen independentzia, baina lau izango ginake. Eta beste jende guztiango zen oso pozik, estatu kohesionatu batean, integratu batean, nun Andaluzian nago, baina lau urtekin kanta bat euskaraz erakusten diate. Eta badakit kontatzen hamar arte gallegos. Eta biajatzen dut eta sentitzen dut Galizia nerea dala ere bai. Hori apostu hori galdu nintzun Espainiak. Gaizkuteagatik beste apostu batzuetara, eh? Orduan, orain eta bere buruan ematen nahi denean, niretzako bai ere ematen nahi dela amildegira, da Espainia ez Katalunia. Amildegira. Eta bakarrik ekarriko du, gauzak espaigoa zondo, gara itxarrak, baina espainola intzako ere bai. Eta hori ez dakit ikusten dan, demendikane bai. Ze izan daiteken, erreferendun bat galaraztea modu txarretan, ze ondoriok dituen horrek, danontzako. Eta ze ondorio honek izango lituzke, kapasa balira hartu da hemen eseri, eta itzegin, orain, naiz tamar egun faltatu. Inteligentzia minimo horiekiko balute, banaketa ondoiteko, ondo prestatzeko. Bukatzen joan behar dugu, bai. Euskal Herrian gaudenez, Katalunianez, nola ikusten duzue Euskal Herria eta Katalunia hartako harremana azkeneko hilatagoetan, zer ez dugu ondo egin, zer egin dugu ondo, zer egin gobarko nuke urrengo azte eta hilabete lutzetan. Egon gara, katalanak gurekin egon diren altura berean, historikoki katalanak oso elkartasunezkoak izan dira Kataluniakin, aspaldiko hamarkadetan izan da. Egon gara. Eta ez gaude. Eta hori zein beharko nuke egoteko, zure ustez ez bagara egon eta ez bagaude. Bueno, ni naiz hasiko lezioak ematen eta ez dakat ere... Ez baina egon zure iritzia. Ez gea egon alturan, orokorrean, oso hotza dago gaia oraindik ere, eta hamar egun falta dira. Ni duela ez dakit hogei urte pentsatuko banu egora honetan ongo zala Katalunia, pentsatuko nuen Euskal Herria bestera batea ongo zala, eta ez gaude. Zergaitik, arrazoi asko daude, batzuntzako eta besteentzako, ez? Inkomodoa da Kataluniak lortzea gauzak tiro bat bota gabe, batzuntzako. Inkomodoa da Katalunia ertetzea, lortzea, eta orduan ze pasatzen da gure kupo famatuakin, eta gu izango gehu horrengo bakaletxera. Inkomodoa da orokorrean euskaldunontzako Kataluniak lortzea nahi duna. Esango dugu de pikillo askotan, eta batzuk sinistuta.
baina benetan hor ikusi da, ez? Ez batetik ez dugu sinistu katalanen apostua benetakoa denik, oraintxe arte, jundana Kataluniara beharra da baiz, ez, ostras, txuna mia. Baina hemendik, jende asko, eta jenderik, bueno, independentistena nahi badezu, eta bertzalena, oraindikan erotza tratatzen hau, eta, bueno, bas, berriro Katalunia, bueno, berriro Katalunia, baina ez da zer pasatuko, ez da zer egingo, Katalunak atzea ingo dute, paktatu ingo dute, hori entzunde, hilabetetan eta oraindikan. Edo kontrakoa, baina ikusiko duzu horre Madrilek ez die utziko. Kuriz dugu zer egiten utzi, eta ze, katalanei. Orduan, hor nik ikusten, bueno, nik garbitziten dut. Osea, nik ikusten, izan dela gai inkomodo bat hemen kudeatzeko alde guztietatik. Eta babesa, ba, saia zala emateko. Saia. Eta orain, agian ikusi da, kolokatu inbehar gehala nola bait, eta horra igea, kolokatu nahian, pixkat berandu orokorrean. Peli, agustatzen? Ni oso ados nago Begoetxuk esandakoarekin, eta gaituko nuke, ni hemendik hemen bizi naiz, ez? Eta katalana naizen enean, hemengo iritzi batzuk, eta hemengo egunkariko editorialak, eta hemengo pertsona famatuak edo behintzat eragina dutela esparru publikoan, ba, iritsi batzuk mingarriak izan direla. Uste dut, hanbat momentuetan egin dela presinkup, mendik, ez delako sinistu benetan, ba, ze eragina zuten, ba, 10 pertsona horiek parlamentuan, ba, izan daiteke Mars edo Mas hauteskundetan dela eta, ba, zer egin behar zuten, edo aurrekontuak onartu gala ez. Nik minduta esango nuke, osea, eta gehitzeko zerbait gehiago Begoetxuk esandakoari, eta bebai, ba, ilusionatuta, bueno, egiten ari diren ekimen guztiekin egun hauetan. Luis. Nik igual beste ikuspuntu batetik, ez? Osea, claro, katalan bezala edo eta konpartitzen dut herri batean orain pilik ere esatezuna hemen eztabaidak ematezianean aurrekontuago abestu behartzean edo ez, edo masen. Osea, ez da behideik interesanteak bazian, ez? Eta hor, pues, denetarik entzuten zan. Baina, egia da, klaro, urtetan, nahet, politikoki, edo ustez bintzat, politikoki Euskal Herrian beste prozesu bat, osea, aurreratu bat duen den, edo ustez, aurreratu duen den bide, independentista hortan, edo aldarrikapena, bueno, ozenagoa zan, lehen Begoetxuk esan du, esan, igual esan dala edo. Independentzia esatea, baina ez beha jarri egitera pauso hau egana. Hori da, eta gero, igual Katalunian prozesu izan da gehiago, momentu batean, bueno, ba, jendartean bertan edo beste modu batea, landu da gaia, bizi izan da lan gaia ez, eta igual hori falta izan zaigu, ere, hemen lehen pilik ere esatezun, herriak bultzatu du, egia da, momentu batean, Katalunian herriak bultzatu du, zuen berriro hauteskundak egitea, bueno, azken urtetan ezagutu ditugun aldaketa batzuk, herriak bideratu ditu, eta hemen igual hori falta izan da, gero ere, alderri politikoen artean ere, pues hemen ez dago, olako adostasunik, hango kasuan ikustet ere herriak behartu egin duela. Baina jarri gaitezen aurrera begira, zer egin beharko nuke. Eta aurrera... Badaukazue diagnostiko konpartitu bat zer ez den egin, zein beharko litzateke ez bakarrik urriaren bat abitarten, baizik eta prozeso luzea izango da Katalunian. Edo zer gauza kertatzen dara urrian batean, prozeso luzea izango da. Zer ustez zuen ustez egin ez zeuna eta egin beharko nuke. Luis, gaur. Erantzuna gaur. Politikoa denez beha. Osa, egin behar deguna dela, bueno, arretaz jarraitu guzti hori, eta esan nahi, oso garrantzitsua izango dalako Euskal Herriaren zatera Katalunian gertatzen dena prozesu guzti honekin. Urriaren batean, baina aurrera begira ere bai ez. Eta Euskal Herri asko eragingo dugulako. Euskal Herri eragingo digulako, edo zingoza gertatutare, eragina izango dugulako, eta nik uste etor oso atento egon behar degula, asko, bueno, ikusi, ikasi, aztertu, eta gure prozesurako, gure biderako edo...
Ez da erantzuna. Zer egin beharko genuken. Nik uste, bueno, azteko, ANF-etikan eta etorrita, guko hain eskertzen dugu adibidez, egon diran mobilizazioak azken boladan, adirazpenak eta bar, eta adibidez, eskertzen dugu gure eskudagok, ilan amaseirako, larun bat honetarako, deitu du manifestazioa, eta badirudi erantzten nahi dela, zaini hori nahiz esaten zeruten hori? Entitate asko, bueno, eskestekin nahi tokatzen zitzaidan, entitate asko idia, txikitzen, partidu politikoak, orduan hori da adibidez gauza bat. Bai mobilizazioak, bai komunikabidetan gaia egotea, iritzi artikuluak, mozioa bat bultzatzen nahi geha, koordinazio bat sortu dugu, aldarrikatu zei bat, koordinazio talde bat, Kataluniarekin, pixka bat koordinatzeko, egiten nahi dira esfortzuak, bat abestea zapaltzeko, bakoitza bere agenda du, bere iteko erak, baina baita ere gauzak aduztu, eta horien artian, izan da, konzentrazioa guek behatzi jan, idea da baino lehen, hemen gelditzen zian Katalanak eta Euskaldunak, Kataluniarekin daudenak, mobilizatzea errefendunaren alde, orain gure esku dagokin goduna, orduan nik uste batez ere herria aktibatu behar dela. Aktibatzen bageagu, agian partidu politikoak ere serio hartuko gaituzte. Serioago hartuko dute gaia, batzuk serioagoa idia, beste batzuk antxe kolokatzen, orduan hori da gauza. Baina hemen hain epel bagaude, eta nik epeltasuna nabaitzen den nire inguruan. Kenduta Katalanekin juntatzen nahi zenean, nire inguru euskaldunean, epetasun bat oraindikan nabaitzen dut. Eta eski irailaren 14a da gaur. Ili, eta Luis bukatzeko? Bai, honekin jarraituz, zuk esan duzula okindegiarena, ez lehen, okindegiena ez da entzutean. Agian gure artean bai entzuten dira, eta dekoguz kriston eztabaidak eta elkarrizketak, baina, osea, herritar gehiengoak ez daukate ahoan Kataluniarekin zer gertatuko den, edo eta bueno, pues hori da zabaltzea, sozializatzea eta egiten ari diren ekimen guztiekin eta etorriko direnekin. Eta nik esan nahi nuke, ja da bukatzeko, ez? Bai, begotzeko darako. Bale, hau dela bakarrik herrialde katalanoko zati bat, ez, borrokatzen ari garela referendum egiteko eta gure etorkizuna erabakitzeko, baina bueno, herrialde katalanak ez dela bakarrik Katalunia, eta, bueno, hemen bezala ez, Euskal Herria, uste dut jarraitu behar dugula horretaz. Zuk uste duzu prozesu honek lagunduko diela, esateko Illes, País Valencia eta Katalunia norri, edo kontrako efektua sortu lezakela. Rainbow kantariak, horren dela hilete batzuk, esan zuen Kataluniak, beha Valenciarra da, Kataluniak independentzia lortzen bali badu, bihurtuko gara País Valenciako katalanistak edo nazionalak bihurtuko gara, geto bat bihurtuko gaitu, ez esan zuen, nire ustez bere borondateko nerekin, gero ez dakit ondo ulertu zen, eman zioten egur desienten, ez eta bere alatea ziren Eskerra eta Kup, eta zen bere babesean esan ez, etxaiatzela Raimon ez zen esaten bakarrik, kanpotik esan edo, Kataluniako, Paisos Katalanzeko egualdetik, esaten zen, gerta zitekela, horren ondorioz getoa bihurtzea. Zuk uste dut zu, alterriz izango dena eta horrek emango dela, indarra, Illes, País Valencia eta Kataluniar hor geldiago dago dena. Hori inork ez dakin, nik nahiko nuke izatea un revulsibo ez dakit nola izaten den, baina... Bai, piztalde bat. Bai, ez dakiko ez nik ez da inor zer gertakutuko den, baina nik uste dut, bueno, ideia horrekin joan behar garela ez, eta ez aztu zati bat baino ez dela. Eta Luis, bihurtuko darrani, lantza mutur hori Euskal Herritik Katalunia... Ez dakit, Hernani edo Hernanita beste... Horri zure ardupean dago, eta udalbiltzaren kasuan ero bai. Udalbiltzaren kasuan ero, egia esan, azken aldean lehen begotxuk esan duen bezala, hainbat ekimen politikoa jendartetik ere sortzen dira, egin bat gure eskudagon ekimenak, larun bateko manifestazioa handialdia, baina arlo politikoan ere, eta egin bat alkateen zitazioak edo alkateen kontu hau, atera nian ere, behatxe bildu alkateen agerraldi bat egon da, udalbiltzak berak ere bere babesa eta bere... Zateko, egin godira mozioak udaletxetan? Babesa mateko alkateen hori lantzen ari da. Bai, udalbiltzatik ere hori lantzen ari da, eta pixka gainean ere beste eragile batzukin, amirekin ere, aztertzen ari da ere, zertan nola parte hartu urriaren batean, eta nik uste,
babesa eta mobilizazio gehi etorriko idamendik eta urriaren batera, ustez, gauza okerragoak komien artean ikusteko daude eta orduan egongo da aukera ere, herritarren aldetik eta politikoen aldetik ere ekimenak egiteko. Mozioa eta igual, bueno, pues igual hortik aratago ere marko dutenak, ez? Uste importantea da lauain babesa adieraztea, bai, baina da nola, osea, babesa erreferendumari. Osea, ziurtatu behar dena da babesa kargo publikoei, alkateei, ez dakit, bueno, hori ere ondo dago. Babes hori sentitzea. Esan dezakegu, baino, Kataluniari babesa ematen duen neurrien gure buruari ari garela babesa ematen, gerorako. Jarina, hau olako egoista da. Defendatzea Katalunia, orain egiten nahi dana, aiten nahi dan bidea eta erakusten nahi dan bidea hau, neurri batean guri ere begiak irikitzen dizkigu eta ida defendatzen Euskal Herriak posible ukitzea hau itea. Baina hori bakarrik. Eske, defendatzen du ere demokrazia zer dan. Hau da demokrazia. Eta jokuan azkenean horixe dakagu. Estatu baten inplosioa erabat bestela. Orduan jokuan gauza asko daude. Moltes gràcies. A vostè. Una altra vegada parlar amb vosaltres. Un plaer. Ho farem en català. Un plaer parlar amb una miqueta. Has anat recriptant una mallora, ja ho veig, segur. Eta zu ella eskerrik asko, guri begira eta gurekin denbora partekatzeatik. Izango dira horrelako mai inguru gehiago Kataluniari buruz. Nire bura botakut piztinara. Bat egingo dugu urriaren batan aurretik, eta beste bat Kataluniatik bertatik, urriaren bat baino lehenago, eta beste bat Katalunia bertatik, urriaren bataren ondoren, okindegiak irita baino lehenago. Eskerrik asko, plazar bat izan zuekin eta nentzuen arte. Eskerrik asko.